Ez aiz plastikozkoa? Ez, momentuz ez bintzat. Uste nian makina bat intzela. Ez. Hau, izkan ikusi duzu, ez, lehiaketan. Ta ez aldu dena asmatzen. Ja, ordenagailu bat ematen du, Bioritz. Memoria ona, edo. Memoria ona? Memoria ona edo ikasi egiten da edo nola arraio da hau? Asko irakurri, asko maxiatu interneten da memoria ona duki. Ja, baina lehiaketa batera joateko nola prestatzen da, etzekiat, ba? Nik ez du segula ez prestatu. Segula ez du prestatu? Ja. Eta egunero irakurtzen dukik? Oida, bai, eguneroko liburuak, periodikoak irakurri interneten, interesa eduki danagatik pixkat, eta memoria ona. Ja, baina hor erakusten ari aizen abildezia. Abiadura pixkat. Ez nolako esperientzia izaten ari da, telebizioko hau? Oso gustan hau, ni behintzat. Ja, hilanik gabe hau, ez? Bai. Eta horregatik esan nuan, tirabani konkursora. Xoxa batzu behintzat irazteko. Ja, eta? Batzuk irabazi dut, honezkeo. Baina ikasi zerbait ikasi guan, ez? Bai, nekazaren ingenieritza teknikoa. Hori da? Eta gero beste master bat, eta oin irakasle izateko saiakera nahi naiz, ikasten. Ja, ani pensatzen nian aireaneko aurkezle eta girari lanak egin nahi dituela, ze egunero telebizioan eta zera egiten nahi zen horrekin. Eskaintzen badiazu, agian. Nik? Ez ez, nire ordezkotza izango. Hala ere, froga pasaberra daukak, horren aurretik, pagadi... Bai, hemen galdera praktiko batzuk. Bai, ze bauti dago honek ez dakien galderaren bat. Beste bilatzen deun, da berbia. Hobeto, bat nimak izkitan, eta beste larestan ze pasatzen, parra batzuk ingo jau, ez da? Ja, bai. Bueno, galdera garrantzitsua. Nork konposatu zuen aireaneko sintonia marabillosoa? Arrapatu inauzue. Fonduan jartzen guen musika. Ja. Ez da? Lehenbizikoan arrapatu inauzue. Zaldakizu? Kale. De Dios. Bueno. Pistan baten baiaz. Baina, hau izkamizkan ez dago prestauta. Alegia, zuk aldez aurretik ez... Nekin ez behintzat. Besten batekin agian. Ja. Pista txiki bat. Musikari honek instrumentu asko jotzen ditu bat. Bai, asko. Musika tresna Neska du mutila. Bai. Eta musika entzunda, musika entzunda, segituan konturatuko zara. Hau irazokik konposatu zu, bai, oso irazokik, bai, ez? Musika hau entzunda, bai. Musika jarri zan, segitu esango zuen, irazoki da. Nik aldera beste galdera izango litzateke, ea nola dantzatzen dan aireaneko musika. Hori oso galdera. Bai, beste bada, Athletic Madrilko ze aurrelariren aurka egin zuen bere partidurik onena Zuhaitz Gurrutxagak. Onena ez dakit, ez daunena bintzat Hasselbaink. Jimmy Floyd Hasselbainken kontra. Jimmy Floyd ekin ja. Bai, gozan jokalari puska. Bai, fagaten zan. Bai. Baina, pasek egin nahi, Hasselbaink. Zuhaitze makina dara kontatu. Ez egertatu zen, ba? Partidu nahi zula. Ez, partidu baino gehiago, berakin saltxan ibili izan da espulsauta bukatu zuen. Zuhaitzek hasek. Ez du inoiz kontatu hori Zuhaitzek, ez? Ez, apenas. Beste galdera bat, hemen literaturaz pixkat. Ze idazle Donostiar gaztek idatzi zuen kaxa huts bat poesia liburua. Beñat Sarasolak. Hemen inbuixo hondi bat, Beñati, bai dauna. Bai. Bueno, guen ekonomiaz ere, zehose, galdetuko jogu, dala, izkan irabazitako ze diru kopuru bere ganatzen du Haziendak. 120 bat, tamalez. Gutxi izango balitzo beto, baina... Ikusten, mutilo dena daki, 120 bat, muturra behar du beho, Haziendak. Nik merezitako diruak. Oida, ikire izarri... Bai, eta langabetu izan da, eta hori ustea, bai. Bai, bueno, hemen txek keja bat, Haziendak bai. A ber, bueno, telebistako beste galdera bat, horreko kultura orokorrekoa, nola izena du Arralde ondoan dagoen fikziozko herriak? Amaru. Bai. Sekula ez da, nazaldu gaina Amaru. Hango jendea bai, ala? Jendea bai, Amarutorren bat. Bai, zera, arraldea lapurretan, eta olako, drogasa, kakasaltzaileek, eta Amarutorrak, bai. Eta, bueno, azkeneko galdera ingo deu, baina publizitatea pasa ondoren. Eta galderarik praktiko eta garrantzitsuena, ze telefono mugikor konpainiak dauka gaur egun tarifarik merkena? Danak antzeko lapurtzen digutela uste nik, hasi ez da. Bate bat aurkitzen maizu merke-merkea, urrengo bateko saia zidu. Nire puskatu intzait eta aldatu biat eta horretez, nagarro gire bazekin igoritzen. Tira, bai, Ioritzek dena daki, Zer ez daki Ioritzek? Perretxi behi buruz, adibidez ez dakit. Ez dakit. Batematik lagunduko liak hemen, bat ez eta esmatzen perretxi behi buruz. Perretxi behi buruz ez dakizu, eta hori, zera, nekazaitza ingeniari... Karreran ez genuen horreko hori ez zenuen landu, ja. Euskal Telebistako saiorik onena?
Airean, esan barko ez da? Ez dagoaz usan beharrik, aurkezlerik zoragarriena. Ez da git, nik ez da telebista asko ikusten ere. Joritz Berra, telebistako esperientzia politia izan da. Oso, nahi. Politia izaten ari Ondo da. tratatu naute behintzat. Ja, orain arte zen badiru irabazi duzu, esan baliteke eta kontuak egin balitezke. 13.000 De, dio, 13.000 pagadi, guk ere... Bai, imagina airean nibia, ja. Apuntatu. Hemeko lanak utzi eta lehiak eta parte hartzen hasi beharko diau. Joritz Berra, Pako Aristiren lehendabiziko liburua? Etxean ikusiten bakarra bintzat, kapo. Ez dakit lehenengoa den, azkenekoa den, nazen barra. Ala alda, Pako? Kapo alda, ire lehendabiziko liburua, idatzi guan lehendabiziko liburua, eta azkenekoa? Azkenekoa, independentziaren paperak. Idazteko dagoena. Hori, baita ere. Joritz Berra, benetan, eskerrik asko, suerte, animorik handienak, izkabizkari.